Hemen da musika zuzenean telebista saioaren 74. atala. Hondarribira egin dugu bida Igor Puzkin zaldearen Hondarribia gradiskoa ezagutzeko. Euskal Trap musikaren eroi eta aitzindaria omen diren Shaquille O'Neal, Donald Trump eta Big Chikirekin batu gara luze eta zabal solasteko. Musika norabidea aldatuz Gernikako Tuz taldearekin elkartuko gara. Bilboko kafe antzokian egin dugu hitzordua hirukoarekin eta taldea elkarrizketatu dugu agertokira igo baino lehen. Itxaroten ari gera, arratsalde honetan. Ara kojo, nolatan gure Hondarbi maitean, orain elkarrizketa bat egingo diguzu, zorioneko azu. Ez zen gure asmoa Igor Puzkin taldea elkarrizketatzea, baina ez dugu beste aukerarik izan. Honako elkarrizketa mehatxupean burutua izan da. Datozen minutuetan entzungo dituzuen adierazpenen erantzunkizunik ez dugu. Etxean dago Igor Puzkin, zuen eroiak Igor Puzkin, borrokan estai Igor Puzkin, txakurra kanpora Arrano pertxata lengu iluna errekaldeko. Bantxe gaude, Hondarribiko batzokian guk beti gure biznesak eta honea etortzen gera egitera, diru asko mugitzen dalako eta etxean bezala sentitzen gara. Euskaldi erunak bezala bizi gera, venga! Pues guk alde guk gauz bat egin, esan eta beste bat egin, baina bueno. Azkenan nahi duguna dirua da, eta honekin dirua lortzen dugu, ez dakit. Eta batez ere mundu mailan oso eratuta dago, musikaz kontsumitzea fisikoki, baina Euskal Herrian ohi denez, 30 urte atzerako bizi garenez, orduan horrelako gauzak atera behar dire. Komunikabideek olakoak eskatzen dituzte, Bandcampan linka bidalduta. Zuen erruagatik atera dituzteak. Hori da, Tutankamonek abesten du, maidazu mainstream, eta beharrezkoa da, baita, ez da txarra. Ez dakit zergatik dagoen romantizismoari undergroundan inguruan, baina kontua da hemen mainstreama oso aspergarria dela, eta errepikakorra, zerbait freskoa. Nahi dugu mainstreama eraldatu. Hori da. Eta berritu, eta... Euskal Herriak behar zuen mainstreama ekarri gugu. Eta guai dago. Eta ez unidad alabesak, ez unidad alabesak. Oso ondo, eskerrik asko. Baina guk egiten badegu ondo egina dago, berez, alde honak eta alde txarrak dauzka, adibidez hemen egon behar dugu, elkarrizketa kakatia egiten, eta bueno, bestela nahiko pozio. Baina nik uste dut mainstreama guk kritikatu dugu, baina ez mainstreama izategatik, baizik eta mota horretako mainstreama izategatik. Hemen dugun mainstreama delako. Hori da. Trompetak eta... Telecinco de horietako, Sálvame. Amaika telebista. Isla de los famososen agertuko gara. Ospetsuen irla, hor agertuko gara. Josena Etxeberria eta alako jenderekin. Hori da, MTVko kontzertua gorka urbizurikin batera. Hori da, berri txarraken ordez guk joko dugu MTVn. Usten dutenez, talde berri bat agertuako da, ez? Gugera. Hori da. Eta berri honak dire. Bai, inongo zalantzai gabe. Berez beraie baituzte olako kopiatzaile pila, ez da, baina, gu gaina originalak gera. Hori da. Eta postu hori hartuko dugu. Hemen trikitixea dena mundu mailan trapa da. Hori da. Hemen oindikan trompetekin gaude, toki guztietan, eta baina... Hondarribin hasiko da Euskal Herriko kulturaren berpizkundea. Berriz ere. Pizkanaka dire eta taldeak ateitzen minez, ez diregu bezain honak. Baina oso txarrak dire. Esadmirri eta olakoak Limbo eta olako kakak, ez ditugu gogoko. Ez dakit, gero mierda batzu, hortik amin, ez ditugu ez da izenak esango. Gainera gauzako laiten ditugu, egin eta azkar eraldatzen jun, eta pentsatu gabe eta den aurrera. Hori da, agian batek daki, talde famatu batean jo izan dugu, ez? Hori da. Agian betagarri nibilitako musikariak gara, inorrak ez daki.
freskotasuna eta gauzak diren bezala esate ditu. Lako we take no hostages. Hau da, gauzaien bezala esategu eta gogoko duena guai eta bestela ez. Hemen mundu guztian euskal musika munduan beti dena oso ondo egon da, oso pollita, legez kanpokoek abesten duten bezala, todo es bonito y todo es precioso. Ba ez, gauza dian bezala. Eta nik uste dut hartu dugula, utxik zegoen espazio bat, eta gu bete dugu. Osea, espazio hori hor zegoen, jendeak batzun behar bat gauza horiek entzuteko eta ondo pasatzeko eta pixkat horrela junta hori bete dugu. Jarrera, zalantzarik gabe. Gure kontzertutan jende asko esan dugu, zuen musika ez dugu bate gogoko, gorrote egu ez dakiz zer, baina bueno, zuen jarrera eta esate ditu zuen gauzak gogoko ditugu. Nola sartzen zazten jendearekin eta orduan. Ba hori izango da, agian berak beste gauz bat esango du, baina hori ez dezute grabatuko. Urrengo galdera. Bakina, orain mundu guztiak eskatzen dizkigu kolaborazioak eta zergatik, ba olatuaren gainean gaudelako, ez dago besterik. Ez jatorrak garelako, ze bakigu ez garela jatorrak. Ni bai. Bai, bueno, zu bai, bueno. Bai, ni berez ederra naiz, zu jatorra eta zu gozoa. Altua. Gozoa, Altua. Eta horrela. Erosi gure zedea, Erosi gure zedea oso ona da. 10 euskotan. 10 euskotan. Diru kopurua jakin nahizu, hori sekretoa da, baina bueno, hori gure managerren esku dago. Baina bueno, ez gara merke, eta gaina hasiera batean, ez genuen kontzerturik eman behar, eta igual hainbat tokitan deitzen zigu, hemen jotzeko eta eskatzen genuen, ba ez dakit, momentuan behar genuena. Eta oso garestia, eta orain berriz deitzen ari da, pues beitu, orain hau ordaindu behar dezu. Eta askok ordaindu dute. Bai. 3-0 daude, tartean, jakin ezazue. Hori daude gainera, hori lortu nahi genuen, dirua nahi genuen, eta mentxe gaude. Eta merezita gainera. Eta gaur kristonajearekin igande batean hemen gaude, zuen bioak igotzen. Orduan askoz gehiago korratu beharko genuke, Amaika Telebista, bakizute. Ready gaude. Beste behin ere. Seireun kilo horietatik, 600 kilo jatxiza dira, eta gainontzeko 12 kiloak kokaina, espidaz eta kalamu. Lortzik gara on jarriko mara, buruko gorrak, gau luzeak, Zakil Kings, Pitxik Remix, Donald Street eguzki seme hippie, kaletako soinua bizitzalatza, hasta benetan jarritza jente, DNG, gure eroia, DNG, kalitate, edertasuna diruan dago, dituzuna naiz ezin dut gehiago nahi du kontorrean dago, aldapan gora untzaren antzera, nien naiz gungo aldapan bera. Nien naiz gungo aldapan bera. Hau ez da guztia izan ere, milioi ere konfiskatu dituzte ondasun desberdinetan. Ba, hauxe Le Petit Taberna da. Normalean batzokian ez gaudenean gure biznesak egiten hemen egoten gera eraten. Eta, bueno, musika eta lanaiko kakatia da, mion alkohola ez dagoen gaizki. Eta Javia oso txorua, baina moldatzen gara. Bai, eta hori, hemen egoten gera, mozkortzen. Eta lako gauza eta nahiko ospetsuak era, nabari denez. Bai, gu gara, bai. Ospetsuak era, izarrak era gure herrian. Matxapeta crew, Matxapeta etxean dago. Azken bolan entzu dituzu olako euskal taldeak eta. Baten bat bai. Zeintzuk, adibidez. Arrano Pertsa eta Lengu Iluna. Da gure plagio, baina zela. Baina txarra, kopia direla, bai, kopia txina. Gorpuzkin eskatu zuten AliExpressen eta Arrano Pertsa eta Lengu Iluna iritsi zitzaien. Hori da, eta horretzen behin jo genuen behudekin eta zegoen inor, beraien kontzertu ikusten. Ja, egia da. Baina, bueno, Lengu oso sexia da. Bai, ne gustatzen zaigu. Hori onartu da dago. Guapo da, bai. Ez gatibuko sartu bezala. Hori da, tío. 60 urterekin EITBko bufoia, baina bueno. Zagarria dire. Ez du balio ez da politikaria izateko. Ze, eta adibidez Zutagar, taldea ze. Gaur egun punk hoi egiten dute, eskinak direlako. Bai, bakizu, adinaren poderioz, da jeri gabe, orain, joi, ke, tonto zoi. Utzi dute berritxarrakeko. Bazan garai, Euskal Herriko talde bakarrena. Bai. Talde hori bakarrik existitzen da. Eta MTV noiek jotzia, Bueno, horrengo bat tengo joko, eta asko zukero revolta permanentek jotzea, horiek jozuten. Jozuten revolta permanentekoak? Bai, bueno, lako iskin batean etzen inor jun, hori da enez, baina bueno.
eta Koban eta Anita Parker. Zer dire, talde ezberdina dire, ose? Ja, nik uste dut talde berdina. Baina talde bera da. Bizen dire, bine, ez dakit, rollo iguala da, ez dakit. Nik entzun dut zerbait eta rollo da, guretzat talde bakarra da. Eta Esne Beltza eta Vendetta eta horiek. Oie dire, bat sound system talia bezala, juten basea herri batea parranda egitera, bum, hor daude. Ni ustez PNV-koak direla. Kontaktu egi dauzkate. Bai, gero ezak izera besten dute, baina, oiek, zer, oien nunga dire, ba. Ez dakit. Extremadurakoak edo. Bai, horno, bai. Maketo gutxak. Bueno, ez da sekulan entzun, baina, bueno. Nobe. Eta Saskelekoek kamia opa dituzte. Horrekin gure Zaskilo nil da mereziduna, Zaskilo nil, ez da. Ben gonbidatu zuten afaldi bat. Oso txarra zegoen gainera, Benko kolaboratione bat egin genuen beraikin, gure atala brutala izan. Toki guztiak hartu zen, hortikan horrera. Mese Saskel jotzen ikasi, badela garaia. Txuntxunek baitare jotzen ikastez? Ja, zupen biluzik zinen eta hori topatu zen zaborran. Txuntxun jeltzaleak. Matematikea. Kaleko urdangak bezala, zer txarra diren. Hoi dire zutagar bezala, punkoi, ez dute jerik, helduak dire. Leno jebiak ziran, hielu zia zekaten. Batzak gu sortu gara ondarbian, eta... Hori da, eskerrak, ez dut zorotan bele, eta olako talde kakatia, konjarbi zaun eta olako kakak. Gu gera benetazko onjarbiko soinua, eta ez flipa horiek. Ostia! Biga mugitzea da gure lana, arnaz hartzea bezain garrantzitsua. Guk ez dugu museotan jotzen, gure tarjeta kalea da. Hemen gaudego, zu isiltzeko, EH-ko talderik maitatuena. Behatza begian, Big Macaoan. Bueno, gu hemendikan bizi gera. Bueno, hemen ez, hor. Hori, tamen Walter White bezala egoten gera hor, rasak egiten da. Hori bai, jende askok esateu, ez? Azken bolada hontan gorpuzkik zandu da, eta zakizzer gaztean agertzen dira, flipa batzu dira, eta guk hiru gauza horiei ezin dugu besterik esan, bai, egia da, baina zeinek kobratzeu guk eta zuek... Eta zeba saldu gera, erosteko nagerelako. Zuek ez azte saltzen ezin duzutelako. Gure produktoa sinesgarria da, zuena ez, feka hutsak zarete, arratoi batzuk. Plagiante zikinak. Hori da. Ez dute zer lortzen egiten duzutenakin. Eta gu, tita batean lortzen dugu. Eta lehen esan bezala, gure kontzertutan 3-0 eskatzen ditugu, eta zuek ez. Eta berez nolakoak dira. Zuek bidaia eta farilla eta ezer gehiago, 3 trago eta listo. Eta trompetak. Hori da. Eta zer gehiago adierazi nahi duzu, Donald Trump maitea? Gure zuzenekoak bikainak direla, hurbildu denak flipatuko zute. Shaquille O'Nealek ederki abesten du, Big Chicken bitako berenak dire. Oso esku finak dauzka, pintxatzeko, beitu, Masajista bat eramaten dugu kontzertu guztitara. Esku mutur gogorrak. Kontzertutan bilatze duguna da jendearen parte hartzea eta beraien grina eta sortzea, sua lortzea, ezta? Beti guten zea kontzertu batera eta ikuste izuta taldea eta hor gehatzez, ez, guna eguna hartixo mesedez, ostia, hartu eman bat egoten da, ez, kontzertutan azken finean, eta hori da lortu nahi deguna. Willis Drummond adibidez enkoreak eskatzen, beste bat, zea izazte eskatzen, osea, jendearen nahia izazte eskatzen, guk ez, jendea maite gaitu eta listo. Eta beste gauz bat ez genuen une hau amaitu zera esan gabe. Hamaika telebistak gorroto egu, benetan, zure baliabideak oso kaskarrak dira, benetan. Eta gaina igande batean guri honea etortzea oso gaizki dago, benetan. Fuck Hamaika telebista. Eta nola ez, ETV eta biedenak ez da esan ez. Hamaika telebista, ena hippie urte zazte. Hamaikara, porrak erretzera. Zuez aztela hango telebista. Bazen garaia, benetazko talde hon bat agertzea zuen telebista kakatio horretan. Egila, berandu egida, ja. ETV-ko autentikoak saioan egon du ginen eta itxi genuen, orain musika zuzenean saioa itxiko dugu, eta kojo langabezira jungo da. Eta harro gaude. Eta etorkizunea begira gure planak hauek dira. Bat. Bost jaterosi hemen ibiltzeko, itxasontan ibiltzeko. 2. Japonea da Txuntxun brigaderekin 2020 urtera aldera edo bira txiki bat egitera. Baina beraiek ordainduko dute bidaia, Beraiek ordainduko dute bidaia. 3. Big Txikik, barniz ba... Zakila zurrupatuko dizu. 4.
Datorren urtean taldea utziko dugu, eta hori ospatzeko CD bat aterako dugu. Hori da. Edo eskasete bat, asko zen mainstreamagoa dela. Edo viniloa, edo lako gauza raroak. Eta gero gure ia moztuko dugu, eta punk oi talde bat egingo dugu, beste eska talde bat, Txuntxun Brigadekoekin. Eta... Excalibur izeneko taldea, eska taldea, bai. Big Txiki joko du tromboia, nik trompeta, Zakilek abestuko du. Hori da, eta Euskal Herriko eska talde bakarra izango gara. Hori da. Zer gehiago? Gero, Irun zuntxituko dugu, Euskal Herriak ez du behar, eta Trebinun gulag bat egingo dugu. Bertara bialduko ditugu sasi moderno, sasi retrogado, zikina hauek Euskal Herrian hainbeste agoztenak. Eta Petia Aragonen zentral nuklear bat baitare. Buru jabetza energetikoa beharrezkoa da gure naziorako. Eta gutxi gehiago, eta noiz kobratuko dugu, norekin itzin behar dugu kobratzeko, kojorekin edo? Ba, usute diru hemen, 11 telebistak gure katxe ordaintzeko. Maitatuak edo gorrotatuak izan gaitezke, baina inoiz ez ahaztuak. Inoiz ez ahaztuak. Euskal Traparen aitzindariak, 24 zuen heroiak. Gorpuzkin etxean dago eta zuek ez. Bilboko kafe antzokian egin dut hitzordua Gernikako Tuz taldearekin. Pasaren urtean amaierarik ez disko argitaratu zuten eta gaur zuzena aurkeztuko dute hemen. Musikalki post-hardcore giro lantzen dituzte, oldarkorrak eta erabatekoak. Ezagutu dezagun, Tuz taldea. Tuz taldearen estudioko azken diskoak amaierarik ez izena darama, musika munduan jarraitzeko aldarri argi eta tinko bat. Amaierarik ez, sortu zen bi aurreko diskoan bira horren ondorioz, azkenean bira horretan engendu zen, urte eta erdi paseuen, kasi 80 kontzertu egolan, eta ikusi gendun idea batzueko guzela eta konposatzen hasi ginen, eta azkenien joten eta ikusten gendun, bestik etzen eta noske, letrak eta azkenien zen erakusteko ez dela maitzen, ingu gira bat, ez dakizen bat lekutan, lehenengo aldiz joan gara Estatu Espainiara joten, abesti ezberdin bazan eta aproposa zen rollo hori emoteko. Mezu bat emuen, disko laburrera, hemen gauz eta hemen zeduko gut. Bai, hori da, esaldiz hor geratzen da, suspensien moduen, ez petxagula nahi amaiera bat jarri honegaz diskoagaz. Bonberenea Ekintzak diskoetxeak argitaratu du amaierarik ez lana. 6 kantu nahikoak dira taldearen indarra eta energia sentitzeko. Berez gu, hor bi diskoa da gero biran egon ginean, ikusten genuen gurie joti dela, ez estudioan sartzi edo lokalin sartzi abesti dekataten. Ez genuen paroi bat abesti dekatateko, baizik eta joten gauzela, ensaio batan aprobetxe abesti barriz dekatateko. Da horregaz, hau diskoa sortu zen, disko labur bat erabaki genuen eitzi segu jo gure genuen, ez genuen gure urte eta erdi geldi egon ez joteko. Hauzi izan, astero joten gindu zen, bi kontzertu batzutan 3 eta ez genuen direktoan zaretan. Egiz izan, benetan da, ez genuen direktoan zaretan geratzen ginen eta ideak egote ziren, idea batzuk kanpoan geratu ez da batzuk sarra bat dienak ondino, sartu die, o lo que sea. Ezkenin konposatzen duen joten gauzen nien, eta horregaitzik urten dugu hain disko zuzena.
Musikalki post-hardcorea eta post-rocka lantzen du taldeak, baina musika eragin eta referentzi ugari biltzen dira euren kantuetan. Laburri dute musika zuzena, hiru personak ahalik eta simplien eta ahalik eta direktoena da zuzenien efektiboena. Hombre, azkenien gure izen ezkero edozein estilotan aldozu garatu zure musiki, da beste rollo batzutara, da atmosfera batzutara eroan, ez? Da, adibidez, oinatara dugun diskoan edo bin bebai, badekoguz abestizek 2 minutxura heltzen dienak, da gero dekoguz beste bi abesti, disko bakoitzien bat, 5 minutxuti pasetan dienak, orduen hor badago ezberdintasune. Ez da gure esan, post-hardcorera etzen gu azken etiketa bat, minbizulako, baina gure diskoa entzuten basuz dau, post-hardcore, hardcore tekniko astutzen izango, baina oso zapatillo egie, post-rocka, eskrimo, edo zerran dagoen, punke, eta ero zuzenien, igual gara oso punkitzen, berdintasun da. Azkenien ez da estilo bat gu topetan gabizena, baizik eta momentuen urtetan jakuna, hori da ez dugu zarratzen. Diskora doana, Amaierarik ez diskoa Mungia herriko musikon estudioan grabatua izan zen. Taldekide guztiak batera joz, rek botoia zanpatzean. Eske guk, antxine beste talde batzuk eukitzen genuzenien, estudiozora joaten ginen eta batek baterizek grabatean, gero gitxarrie, gero bajue, gero gitxarrie, bakarrik, no seke. Eta guk konturatu ginen gu komodo gauzela direktu joten eta ensaietan eta batera hitzen gauzak. Konturatu garela tuz hobeto sonaten dabela hirure batera grabeta bakarka baino. Ze intensidadi ez da berdin emotetxasune ez kordelari, ez baterizeri, ez. Aurrez zure taldekidigaz eta proba genuen, non izen zen, Azkoitzin. Elektrikan. Bai, Azkoitzin. Proba genuen Anderregaz, eta esan genuen, ez la nuestra. Eta hortik aurrera, bi disku, maketi edau grabata bakarka, eta gero bi disku eta hau azkena, direktuen. Edortak jotzen du gitarra Tuz taldean. Base ritmiko potente baten gainean marraztea du maite. Nik klaruekot eta talde moduen beti izan dut eta juten gainen joten lekuetara. Gitarri da igual instrumento hiruretatik gitxien importantiena, nik hola ikustot. Tuz da bajo bateria. Bloke bat eta gitarrak askotan etzen duz adornoak edo rellenoak edo azkenin nik hori zen dut, ekotela libertade bat gauza diferentik etzeko. Hone bize doaz batera golpe eta hain hiru izen da bi personak bloke bat etzen da eta nik dekot fuego hori rellenetako niko lan. Baxuaren ardura berriz Mirrirena da. Errimo jolastiak eta bortitzak dira bereak, erabatekoak. Azkenien bai, ez? Definizioz bajue da baterize, base ritmikoa hitzeko instrumentoa dira, naiz eta ez tekontzetan nolan izen. Guk hori eitzen dugu. Gero bakoitza bere detaiek edo sartu aldeuz, berez hori da. Ingerra motetzen taldi eri da, edorta bere bolara ebiltzie lurretik botaten edo publiko hartien. Ez dakit beste modu batera joten. Ni beti aldotenik eta gogorren eta ez ezin dut suabe. Bakarrik erabiltzen dugu, grabetan goazen, zuzenin grabetan dugulez, 3 gauz plaketik egaz eta hor momentuen, bestela zuzeneko atarako eta ez dugu da. Arzaren bateria koldarkorrak eta indartsuak dira. Kolpe bakoitza muturrean zaplasteko bat bezalakoa da. Bajue baterizegaz batera doan basie.
Lehen esan da belez, danak basi. Apurbet betetan da bena, eta edortak esan da belez, berari berreztasun bat emoteko edo askatasun bat emoteko, berak beren gauzak eitzeko, eta beren gauzak guri badila, baina base bat bateri segaz. Ideiak eske dutxame ideiak urtetan dira. Nau igual dutxan, nau abestuten, da gero hori traslada itxot, jure. Edo bukle baten aztenaz, eta aldatu ditzen da buklie, eta igual hori zatize, asko gustatzen daz, eta sartu ditxot igual abesti baten. Eta holako, geizen bat da, bateri segaz jolaztuti. Niretzako Nikolan ikusten musiki, beti ikusien nire talde garrantzitsuen eta preferioenak eta beti da bajo bateria, pum. Haupa, gutuz gara Gerniketi gatoz! Ahotsetan eta ahotsen langintzan dago disko honen berezitasun bat. Distortzioak sartu dituzte eta melodiekin gehiago jolastu dute. Ahotsak ilundu indoguz alde baten, baina beste alde baten igual melodize bezartu gu. Diskoen ikusten da koru eta dauzela, igual ez da ondo notetan, baina igual 3 ahots grabaguz batera, tono desberdinetan. Alan dabe, iluntzu hau da. Igual ilune, baino kolpe gehiago, eta igual oldarkorra hau da. Baina intentegu oingo diskurako zeuz errolan politxeitzi eta hotxako zainua inguz. Lehenengo diskuen ez dugu zainuen beste eta guk beti normalmente eitzen dugu instrumentala lehenengo atara eta gero ahotsak sartu nahi eitzen dugu. Bai dau abesti bat besti, baina abestiren baten egin dugule, ataten gauzela instrumentala, igual ahotsa urteta batzu. Normalien ahotsak azkeneako izten dugu, igual horre apurtxu fallo eitzen dugu, alda nota, baina eske holan egin dugu beti. Beste zeuzer bat aporteti da. Zuk zuzenin garetazu, disko zuzen bat etzezu gordine, 3 bajo bateria gitarra, ahotsak, distorsioen etzezuz, danak. Gure diskoko berrik izan dagoena, azkenin melodia asko da, baina distorsioen eta dauzelez ahotz danak, danak ahotza distorran pista bat, eta horrek punto bat motetzo. Aunque melodikoa izen, agresibidade punto hori deko, eta horrek zeuzer motetzo desberdine, ez dakit. Eta hori unseinek erakutsi dozku, distorsionetan ahotza. Unsein asko entzuten dugu, eta hortik apurbete hori estiloan sartzeko asko gustatzen dagun, eta probain dugu, eta gustain asko. Tuz taldeak lantzen dituen erritmo oldarkorrak ohikoan ez dira nagusi uda giroko emanaldietan. Negu giroan eta areto txikietan aritzen da taldea nagusiki. Hoixe da bere eremu naturala. Euskal Herritzen dauzen jaizek eta antolatzen die, jenti ekarteko, txosnatan dirotateko, hori da. Guk badakigu jenti ez dela etorko guri ikusten jai batzutara. Orduen, udan badauz horrek leku berezizek esaten dena, festivalak edo txikitsu edienak, euren xarmi edekienak eta hor guzta la musika egiten da benak. Baina gure leku, gure sasoia azkenien bada urritxik maiatzera. Ez da zabala, inoiz ez da izango zozer masiboa, jente piba joango gana, baina doien guztuetzako lako eta benetan guztuetzako. Komprometidua gara, eta jente kapaz da 1 kilometro etzeko, por ejemplo, inoren egon ikusteko. Edo, bardintzo, tio. Edo, ez dakit, tio. Zelak ejoten dugu Baionan eta joan etzen da jenti, ez dakit. Gaboniko belbamos kortuen,
Euskal Herrira ez ezik, atzerrira begira ari da Tuz taldea. Disko berria aurkezten Espainiar estatuan ibili izan dira, bai eta Portugal aldean ere. 2019ko maiatzien, bira bat prepare dugu Kataluniako lagunekaz, tanogaz, da hor bai dugu buelta osoa Iberiarko nintzula horredi. Da ezagutu dugu kriston lekuek, jentie, azkenin horretako gauz, ez? Zuk esan duzuna, ez? Azkenin gure esenia underground esena bada. Orduen hor topein behar duzu, ez da hor arpeira datortzen zeuzai. Baina bai badauz, adibidez dauz Zaragozan Arrebato, Txarria de Terrendeko zu ATV, holako lekuek badeko zu. Goizi da, horretara jarri getza dela, topen dizula. Eta zuk esan dizun dena lehen, horretan lekuetan dau, hori estena hori, bai badau. Zu basoaz Arrebatora postiral baten agatzaldeko sortzuetan joten, igual deko berra eta zona. Edo Sarria de Terreno, estena bat bai badau. Ez da oso estena masiva, porque undergroundeko esteni inoz da izan multitudinaria. Diskoa zuzenen aurkezteaz gain, entxeu lokaleko lanak aurrera doaz taldean. Kantu zirriborro berriak martxan dira dagoeneko. Bueno, oindeko zen kontzertuek joten joan eta 10 urtein duguz. Ez dakigu zer preparetan bagabiz eta eskara gelditzuko. Zeinen 10 urtiek bere pisue deki, da igual gauzak beste modu batera ikusten dugu zoin, oindala 3 urte ikusten genizena baino, da orduen aurrera hau ikuskogu zelan doan gauzide, baina asmoak badeko guz, gauzak egiteko. Ideak badauz eta ez dauz oso klarua honiko, baina bagabiz.